nola hasi zen zure aktore karrera? Bueno, ba, berez izan zen bagoa zen harira. E, bagoa zen hasi nintzen kasualitatez egia esan eta ba gutxinaka aurrera eginez, e, ondo nola oraindik e, irabazi nuen eta ba hemen hasi zen. Bagoa zen lehiaketa bat? Bai. Goazenen mukatzeko helburuarekin. Hori da. Joldi, joan oitzen, familia honetara, familia berria izango duzu, hemendik aurrera, eta ordu pilo bat sartu barko ituzu eurakin. <laughs> e, eh, gora eta arro! Benga! <laughs> Guazen izan zen nuen beraz, zure lehenengo lana. Bai, bai, bai. Aktore moduan. Bai, bueno, aktore moduan eta eta edo zertan, usan dire lehenengo lana izan zen, eh, nituelako amazazpi urte. Amazazpi urte. Bai eta lehenengo grabaketa eguna gogoratzen duzu? Bai, e, hemen bertan izan zen, Azpaitiko azpeiti. komentu honetan. Bai, bai e, gainera zen uste dut izan zela eguneko azkenengo sekuentzia, lehenengo grabaketa egunekoa, eta korrika sartu behar nintzen, bueno, bai, korrika sartu behar nintzen, eta gogoratzen ez lehenengo planoan irrestatu nintzela, eta iaia ia, lurre nintzen. Eta, bueno, ez terreno Hemendik izan zen? Ez, e, barruan izan zen. Barrua bai, zen sekuentzia bat, e, non ni altxatzen nintzen gauean, eta harrapatzen dituen julen eta gari, e, ba, zuzenen bugelegoko gauza kanpora ateratzen, eta horrela ba, eta orduan ba, gaua zen, eta joan nintzen hor, erdiko horrika, txankleta batzuekin, eta, pues, bueno, lurrak irustatzen zuen, orduan ba, bueno. Zer ditu honek emena? indoan. jente gazteak, kamara aurrean jarritakoak, eh, jarribakoak ziela eta eurek ez egiten, zuk esan hemen jarri, orain hau ingo dut emendik, zuk testua hemen bota, berak ez egiten, zer. Gero ikusten zau ineko dana montauta, ah, horregatik zan, baina dena zan, eurentzak dena zan zerotik. Harri gendu nor e, buru moduan aktore e, maian Ramon Agirre, gure konfientzasko aktoria, kriston aktoria, Euskal Herriko netarikua, eta horren inguruan sortu zan dena, ez? Berak eman behar zuen komedia, zezan komedia musikal bat. Eta arronka handienak handi, gaztetxoak bilatzea antzesteko, e, dantzatzeko eta besteko eta gure historia defendetzeko. Dibertigarriak eta pedagogikoak nire badankoak bat emetxe? Loiolako sanina ziren bizitza dokumentala? Bueno, igual lobe bozkatzea, ez? A, bai, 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 demokartikoak izan behar dugu. Eh? Lehenengo lanak betirako markatzen du aktore baten ibilbidea? Ez dakit, nik azkenean nire buru azitzegin dezaketan, nire kasuan, bai, azkenean ere ez duerako markatu bakarrik aktore bizitza, biziketan nire bizitza ere, bai, amazazpi urterekin hasi eta oraindik nortasuna garatu gabe dagoenean ere horrelako bapateko aldaketa bizitzan, ba, markatzen du. Uh -huh. zutan? zentzu guztietan nik uste dut. Azkenean e, egun batetik bestera leku ez ezagun batera bizitzera joan bari izan nintzen, ezagutzen ez nituen pertsona batzuekin, ezagutzen ez nuen lan bat egitera. Orduan ba, izan zen bi urtetan zehar bizitza berri bat eraikitzea eta bizitza berri hori egun batetik bestera joan zen. Orduan ba, ezakit. Hori kudeatzea mazazpi urterekin. Bizitza pixka aldatzen zitzaizun modu batean, ez? E, gaina ama osturterekin ikuste oso oso gaztean nintzela eta oinak lurrean egon euki behar dira igual e, eh, adin hori daukazunean aldatzen zaizu batez ere ba jendeak ezagutzen zaituela goen kale garai hartan asko ikusten zen eta ordu ni Donostiarra naiz eta Donostian ere jende asko ikusten zuen ikatari garaian goen kaleri buruz hitz egiten ire ikaskidekin aurretik eta batean zu bertan eotea ba aldaketan dia izan zen Ama osturderekin ere parrandetan astentzea, garai hortan, eh, gauian ateratzen eta ordun Bueno, aldaketa bat suposatu zuen, bai, eta nire lagunentzat ere, bai, are gehiago bakaso, <laughs> batzuetan. Klau, claro, jende ez kestu ulertuko, zergatik eh, deskribatzen du joldik hain intentsoa eh, guzti hau. Dana antolatzen zen utelako, guazenen inguruan. Hori da, bai, azkenean e, o sea, lanaldiak egun osoak, osokoak ziren, orduan guk egiten genuen bakarra zen, ona etorri eta egun osoan zehar lan egin, gero etxera joan urrengo, etxe, egunekoa ikasteko. Eta etxean ere, batera bizi zinetan? Bai, karo, batera bizi ginen eta hori oso divertigarria zen, baina azkenean zen gure bizitza osoa zen guazen. <totipen> Eta zuen artean hitz egitean, eh, esate duzu guazenek ate asko ireki dizki zuen edo ez? Hombre, a ber, bai egia da ateak ireki dizkigula, azkenean da kriston aukera e, profesionala. Eta, eta oso eskartuta gaude azkenean e, amazazpi urterekin hori gertatzea oso zaila belako. Eregia da, hombre, nik hori txuera dauzak atlan, nik orduan <laughs> ateak ireki baina bueno, dena ez da, dena ez da horrela jausten. Azkenean lan egin behar da, ni orain adibidez unibertsitatera eta arratsaldean osea, enaiz etxetik pasatzen, eta jarraian egiten duena da, joan antzerki eskolara, kanto ikastera, e, dantzara edo baletera, osea, hemen egiten dituen gauzak, ba, berdinak, baina formatzen. Polpolera jongo gaituk, kaina bat hartuko nik egin gora engustura. Oztuka martan kaina bat. <laughs> ni ere rokeren oiturak hartzen ari naukantza. Banide hasi lankide gehienek ez dute sektorean jarraitzen. Baten batek agia lotura pixka bat mantendu du, baina gehienek beraien bizitza beste arlo batzuetara bideratu dute. Nik uste dut basamortu handia on dela Euskal telesaien munduan, urte askoan zehar ez da ez zerrekoitzi, garaibatean goenkali bakarri zegoen, eta goenkale amaitu zenean, hor bapatean ez, utxune izugarria egon zen, eta pena bat da hori. Baina, bueno, badirudi, Alaketatxo bat etorri dela edo espero desagun etorriko dela